protesta arrakastatsuaren ondoren iragarri dute gainera, Jaurlaritzak ez baldin badu gauzak aldatzeko konpromisurik erakusten horiekin jarraituko dutela. Sindikatuek gainera gogoratu dute osasun zerbitzu publikoaren egoera kaskarra dela Euskal Herritarren kezka nagusietako bat. Azken tartean okerrera egin duela nabaritzen dutelako. Era berean, gaitzetsi dute osasun publikoaren behin-behinekotasun tasa altua eta eskatu dute egonkortzea. Desmantelatzen ari dira Osakidetza, eta hau ez da gertatzen den gauza bat azkeneko 2-3 urtetan. Eta gero eta ahulago dauka osasun sistema publikoa eta indartzen joaten dira osasun sistema pribatuak. Politikan gertatzen den gauzarik txarrena da gobernatzen dutenek bere herriaren interesengandik alde egiten dutenean eta bere beharrak asetzen ez dituztenean. Gainbehera agerikoa dela, konponbideak behar ditugula eta esan bezala horretarako borondate politikoa behar dela, ze dirua egon badago. Naiz eta osasun sailak ukatzen du eusko gizarteak nabaritzen da zerbitzuaren galera eta langileen egoera. Murrizketak, langileen erosalmena ez bermatzea edota langileen lan baldintzak okertzea. Guzti hori salatzeko momentua da eta osasun sistema publikoaren alde kalean jarraituko dugu. Osakidetzako azpikontratutako garbiketa sektoreko langileek greba abiatu dute eta martxoaren 5 arte iraungo du grebaldiak. LAB, Comisiones Obreras, ESK eta UGT sindikatuek deitu dituzte langileak protestara. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak edukitzea da homologazio printzipioan oinarrituta. 2 urte daramazate lan gatazka bideratzeko asmoz Osakidetzari bilerak eskatzen, baina salatu dutenez ez dute erantzunik jaso. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzari inplikazioare eskatu diote. Izan ere, egotzi diote Jaurlaritzari langileen gehiengoa gizonak diren sektoren negoziazioetan inplikatzen dela, baina emakumeak gehiengoa direnean berriz bizkarra ematen diela. Osakidetzako azpikontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba iragarri duten homologazioaren alde. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei esaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana apurtu dala, ez? 5 urte daramazate lan itunbarik eta enpresarekin 50 bilera inguru egin arren, euren eskaerek erantzun gabe jarraitzen dutela ohartarazi dute. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazio printzipioan oinarrituta. Estamos viendo que tanto las empresas como el cliente, Osakidetza, están incumpliendo el principio de la homologación al negarse a adaptar e implicarnos las diferentes materias aplicadas al personal propio de Osakidetza. Simplemente estamos reivindicando que se nos apliquen las mismas condiciones que al personal propio de Osakidetza en base del principio de homologación. 2 urte daramatzate lan gatazka konpontzeko asmoz Osakidetzari bitartekaritza eskatzen, baina salatu dutenez ez dute erantzunik jaso. Eta gatazka desblokeatzeko helburuarekin, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektoreko langileak otsailaren 27tik martxoaren 5-era. Honetan inplikatuta daude 3 herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, ez? Osakidetzaren lan zentroetan. Bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, ez? Eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2500, 3000 langileen artean afektatu. Bizkaiko etxezetxeko laguntza sektoreak greba eguna du eta goizetik Bilbon elkartu dira labek deituta. EITBko egoitzatik abiatuta manifestazio egin dute eta Bizkaiko Foru Aldundiaren jauregian amaitutzat eman dute protesta.
Izan ere, 2015an hasi zuten lan hitzarmena negoziatzen, baina beharginek salatu dutenez egun negoziazioa blokeatuta dago. Patronalak 3,6ko soldata igoera proposatu die beharginei, baina langileentzat hori ez da nahikoa. Egoera horrela, Otsailaren 28an eta martxoaren 8an berriro greba eguna izango dute. Gatazka nahiko blokatuta dago, patronalaren partez ez dago ezer, mailan jartzen dutena oso urrun dago, gure alderkepenetik, eta momentu honetan nahiko blokeatuta eta ardura gu jartzen dugu ardura patronalaren gainean, baina bai udaletxetik, instituzio publikoetan gainean. Hau da, azken finean, zerbitzu publiko egiten duten langileagok, zerbitzu publiko baino ez da. Arte gisa ezin dugu beste aldera begiratzen jarraitu. Egituraz aldaketak behar ditugu emakumeok lidergo posizioetara heltzeko ditugun zailtasunekin amaitzeko. Erabakiak hartzen diren lekuetan emakume gehiago behar ditu. Eta berdintasunez iristeko aukera izan behar dugu. Horretarako gure ahalmen guztia berdintasunean garatzeko aukera emango digun gizarte bat eraiki behar dugu. Emakumeak gora egiteko aurkitzen dituzten oztopoak gainditu behar ditugula aldarrikatzen du kanpaina honek. Baina honekin batera baita ere pedagogia pixka bat ere egin nahi izan dugu. Nolabait ez genuen geratu nahi lelo batean bakarrik. Horregatik, kanpaina honi gehitu zaio webgune berezi bat emakumeakgora.eus. Eta honetan saiatu gara azaltzen. Nolabait, zeintzuk diren emakumeek lidergo eta erabaki postuetara heltzeko dituzten zailtasunetako batzuk. Orain arte Katalingunek egiten zuen lana zen Nafarro osoan sentsibilizazioa, herriz herri udaletxeekin, kultur eragileekin, kulturretxeekin, eskolekin lan bat egiten zuen eta hori dena bertan bera geratu da. Orain argi dugu hau izan dela zuek egin duen maniobra bat, Katalingorrik orain arte egin duen lana berenganatzeko. Ez dugu beste zentzurik hartzen, ez dugu lertzen zergatik ez duen hitz egin nahi, kolektiboarekin, ez dugu lertzen zergatik ez duten hitz egin nahi Katalinguneko profesionalekin, eta zergatik ez duten kolektiboarekin kontatzen proiektu berri bat egin nahi badute, proiektu hori denen artean partekatzeko eta eraikitzeko. Orduan, baia kaleratuak izan gera 3 lankide eta beste 4 lankideak ari dira momentu honetan antolatzen. Iruñean zerbitzua zentralizazioa suposatzen du Nafarroko landeremua bilutsik ustea. Hemen ematea bakarrikan suposatzen du izugarrizko atzera pauso bat. Gaurko elkarretaratzea plataformak dituen helburuak berriro aldarrikatzera datoz, ez? Nolabait, iaz hasi ginuen borroka honetan soldatetaz hitz egiten genuen eta ratioen jaitsieraren beharraz, eta nolabait soldata humilaziotik atera garen arren, ez dago inon jasoa nola eguneratu behar diren soldata taula horiek, ez dago inon jasoa aintzinokotasuna, ez dela kobratzen Nafarroako erdian baino gehiago,
Eta ikusten dugu hor konpromiso politikoa behar dela soldaten asunto hau gauzatu izateko, edo duintzeko. Eta aldi berean ratioen jaitsiera, badago akordio politiko bat gobernua eta EH Bildu Nafarroaren artean jasotzen duena Europako ratioetarantz aurrera pausuak eman behar direla, baina ez dago inolako egutegiratzerik gai honekin. Hortaz, bestetan bezala, hau 5. akordioa da, aurreko 4etan ere hau jasotzen zen, eta ikusten ari gara baliteke bertan bera gelditzea hau ere, indargabetuta gelditzea aldarrikapen hau. Orduan, ezinbestean iruditzen zaigu garrantzitsua dela berriro kalean egotea, eta ari gehiago hauteskundeak gertu daudenean, haien programetan sar dezaten ratioaren jaitsieraren elementu hau, edo guretzako gakoa den puntu hau, aldarrikapen hau. No hay educación con esta masificación. No hay Euskal Herria Bizirik plataforma sortu berri dute landa eremua babestu asmoz. Energia krisi eta klima larrialdia tarteko, energia berriztagarri ugariren proiektua garatzeko bidean dira. Herritar askorentzat ordea kezka iturri dira azpiegitura berri horiek, naturguneekiko erasotza dituzte. Trenbide proiektu eta azpiegiturak, zentral eolikoak edo fotovoltaikoak eta hori dagozkien banak eta lineak, erraustegiak, negutegi industrialak eta animaliak hazteko ustiapen intentsiboko fabrikak. Horiek guztiak agertzen dira Euskal Herriko mapan, jada martxan dauden proiektuak edo laster gauzatzekoak direlako. Euskal Herria Bizirik plataformak dio ingurune naturala eta laborantza lurrak mantentzea ezinbestekoa dela bizitza bermatzeko. Gaineratu du horiek ondatuz gero atzera bueltarik gabeko ondorioak izango dituztela ekosistema naturalak, landa eremuk ekosistemak eta baita ekosistema sozialak ere. Testu inguru horretan maiatzaren 20an manifestazioa egingo dute Gasteizen, lurraren defentsan, Euskal Herria Bizirik lelopean. Egin nahi diren proiektu horiek eremu komunalak eta laborantza lurrak bereganatzen dituztela nabarmendu dute, ekosistemen desagertzea arriskuan jarrita. Hori ala manifestazioa borrokan jarraitzeko pizgarri bat izatea nahi dutela azaldu dute plataformako kideek. Ildo horretan natura babestuko duen politika eskatuko dute. Energia eskuratzeko aukera unibertsala ekarriko duen politika. Pertsonen beharrei erantzungo dien eredu deszentralizatu eta tokikoan oinarritua. Plataformaren arabera erabakiak pertsonengan jarriko dituzten politikak behar dira, eta ez kapitalaren interesetan oinarritutakoak. Maiatzaren 20ko manifestazioan Euskal Herri osoko eragileen atxikimendua lortzeko helburua du plataformak. Passer le brevet et me en bas, car je suis oui, je peux juste le saluer. Là, je pense que c'est mieux. Entendu dans le fait que vous attendez cette décision, je crois pouvoir dire qu'elle devrait intervenir dans les tout prochains jours. Et donc, voilà, je ne dis pas dans quel sens elle est, mais je pense que voilà, vous aurez une réponse très rapidement. Et donc j'entends et je comprends que vous, parce que je me déplace dans le Pays Basque, vous veniez me le dire. Et donc je le reçois bien comme ça et je le transmettrai également.
Kalera aterako gara, bizi baldintzen suntziketearen aurka, luchando el presente para asegurar el futuro lelopean. 57 urte geroago, klase konsientziak ulerten hasten ditu, batzarrak eta herri mugimenduak antolatzeko arrazoi berberak indarrean jarraitzen dutela gaur egun ere. Kontzientzia horrek, berak gogorazten digu langileari ez dituela ezer oparitu, eta lortu dugun guztia antolakuntzari eta borrokaria esker lortu dugula. Pausoa ekarri dezake, pausoa. Bake prozesu bat aurrera emateko beharrezkoa da estatuen inplikazioa. Ez dugu onartuko. Bai, lanean segituko dugu. Bai, prozesu hori bururaino eramango dugu. Konpromiso kolektiboaren, ambizio kolektiboaren erakusleio izatea nahi dugu aurtengo aberri eguna. Euskal Herriaren eraikuntzarekin eta amesten dugun Euskal Errepublikarekin konpromisoa eta ambizioa adieraziko duena. Enpresa transnazionalen eta giza eskubideen euskal zentro bat sortzea aldarrikatzen du Euskal Herriak kapitalari plantok. Euskal Autonomia Erkidegoarekiko operatzen duten enpresa transnazionalen jokabidea kontrolatzea edo, ezta? Puntu garrantzitsu, bereziki garrantzitsu bat izango litzateke, giza eskubideen urraketaren gaineko berekiko kontrol bat ezartzea egitura honen bitartez, ezta? Zentroen eginkizuna, Euskal Enpresa Transnazionalen atzerriko jarduerak eta inpaktuak arautzea eta haiei buruzko kontuak eskatzea izango liateke. Kontrolatzea, bai, EAen euren erroa, euren matriza daukaten enpresen jokabidea hauek hirugarren herrialdetan, atzerriko herrialdetan jarduten dutenean, eta baita ere, atzerriko kapitalek gurera etortzen direnean, eta bertan finkatzen direnean, hauen jokabidea ere bai, kontrolpedo fiskalizazio publiko-sozial baten pean kokatzea, ezta? Lehentasun politikoa duen gaia deritzo kapitalari plantok, izan ere, krisi garaian enpresa handiek protagonismo handia hartu dute. Azken batean, korporazioen interesak giza eskubideen gainetik jartzen dituzte. Izan ere, enpresa transnazionalek askotariko inpaktuak eragiten dituzte, ekologikoak, lan baldintzen gainekoak, ekonomikoak, kulturalak eta abar luze bat. Hala, enpresek nazioarteko giza eskubideen esparrua betetzeko gune estrategikoa eskatzen du plataformak. Gaur egungo testuinguruan, larritasun hau areagotzen ari dela, batez ere, kapitalismoaren egiturazko krisialdiak eragiten ari den
joera eta batetik kapitalismoaren errentagarritasun krisialdia, jada 2008tik ona zen izan zaiola aterabide bat eman kapitalaren ikuspuntu edo interesengatik, eta bestetik larrialdi klimatikoa, larrialdi ekologikoa eta krisi energetikoa, ezta? Testuinguru horretan transizio ekologiko, ekonomiko eta sozial bat gauzatzea eta bideratzea ikuspuntu demokratiko batetik, baita ere barneratzen du enpresa transnazionalaren fiskalizazio behar hori, ezta? Eta hor kokatzen dugu zentroaren pertinentzi estrategikoa edo. Joera sistematikoa dela salatu du plataformak eta ohartarazi du gainera geroz eta indar politiko eta aurrekontu handiagoak dituztela euskal enpresen nazioartekotzea sustatzeko estrategiek, politikek eta tresnek. Politikak, eta hor baditugu hainbat tresna, hainbat politika publiko, ezta? Baditugu diru laguntza programa desberdinak, gero eta sektoralizatuagoak, baditugu diplomazia korporatibo deitzen den hori, edo diplomazia ekonomikoa deitzen den hori bezalako tresnak, bidai instituzional politiko enpresarialak, enpresen kokapena hobetzeko beste merkatu batzuetan eta abar, hauek, garrantzi handia edo garrantzi hasi joan den garrantzi izan dute pasaden hamarkadatik hona Euskal Autonomi Erkidegoan, ezta? Inkluso hori gertatzen ari da orain non arlo esparru globalean hitz egiten ari den halako desglobalizazio tendentzi hasten ari den tendentzi bateta, ezta? Baina gurean mantentzen da enpresa nazioartekotzearen aldeko sustapen publiko argi eta estrategiko hori, ezta? Eta lehiakortasunari espazio oso ematen zaio eta ez dago beste aldetik inolako kontrapesorik irizpide sozial eta ez kompetitiboengatik, ezta? Araba, Bizkai eta Gipuzkoan ez dago egitura publikorik tokiko enpresek atzerrian jokatzen dutenean kontrolatzeko. Izan ere, egun ez dago informazio publiko eskuragarririk enpresa horiek giza eskubideen alorrean nazioartean duten eraginaz, bistakoa den arren sistematikoki urratzen direla eta oso ahulak direla betearazpena kontrolatzeko tresnak. Opakotasuna da ezaugarri, enpresa transnazionalen jardueren ezaugarri egiturazko bat, ezta? Eta euskal enpresak noski ez dira joera global honen salbuespena eta hemen ere gertatzen da, ezta? Enpresa transnazionalen eta giza eskubideen euskal zentro publikoa sortzeko eslegezko proposamena eztabaidatu da 3. Eusko Legebiltzarrean, baina ez du behar besteko babesik izan aurrera ateratzeko. Bozketaren emaitza onako izan da 71 eman dugu botoa, 26 boto alde, 47 kontra, ez da onartu. Zuen laguna naiz, nien datormine batera, lagundu nahi dizuet bestek. Zer dezu, isiltasunea. I'd like to thank the technical team and the hairdressers, the makeup artists, and the director, producers. And thank you for this wonderful prize. Zindateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Bruxa, harengatik zenbaitek oraino dituzte sigesten elemele paganoak. Bada haitzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxeman du. Ez dut ipuinetan sinesten. Hey!
ahantzien izena eta ezen oiz berriz. Lanak ondo doaz, egutegiaren arabera, betetzen ari dira epeak eta bere martxan. Esan dezakegu, obren hasiera izan daitekeela oso fase luze baten bukaera. Nik uste dut, oztopo handienak gainditu direla. Prozesuaz izangoen dela 6 urte lehiaketaren antolaketarekin, eta orduz geroztik hainbat eta hainbat faseak bete izan behar dira, eta obra lanean edo lanak hiritarrak ikusten dutenean hori guretzako esan dezakegu modu batean ere prozesu luze horren bukaeran gaudela. Kaminuz elkartea irabazi asmorik gabeko Arabako elkartea da eta desgaitasuna duten pertsonen aldeko elkartasun proiektuak garatzea eta gaixotasun arraroak ikertzeko funtsak biltzea ditu helburu. Vital Fundazioarekin elkarteko kideak batu dira eta antolatu dute Euskal Herrian gurpil aulki elektrikoan egingo den lehenengo itzulia. Bidaia ekainaren 21ean hasiko da eta uztailaren 1ean amaitzea aurreikusten dute. Gasteiztik abiatuko dira eta uztailaren 1ean Andre Maria Zuriaren plazan amaituko dute. Deialdia egin dute egun horretarako, jendea bertara hurbiltzeko eta haiekin bidaiaren amaiera ospatzeko. 11 etapa izango dira eta gutxi gora bera egunero 50 kilometro zeharkatu nahi dituzte. Guztira 500 izango dira. Concienciar a las personas, transmitir positividad, porque para nosotros es muy importante, porque cuando te diagnostican una enfermedad de este tipo, os podéis imaginar que crees que tu vida se ha acabado, que tu mundo se ha reducido a nada, y volver a vernos en estas situaciones y arrastrar a otra gente, pues es la leche, ¿no? Nos da mucha fuerza para continuar. Gasteiz, Urduña, Bilbo, Lekeitio, Zumaia eta Donostia besteak beste bizitatuko dituzte ibilbide horretan. Eta horrekin batera, maiatzaren 13an Gasteizen martxa solidarioa egingo da Abetzukoko zubitik 4 kilometroko ibilbidea izango da. Aurten 2. edizioa antolatu dute eta espero dute 2022an lortu zituzten 600 inskripzioek gora egitea. La ciencia cura. La cura no está tan lejos como la gente piensa. Lo único que hay que hacer es seguir investigando y la ciencia, aparte de curar, es muy cara también. Horrez gain ikastetxeetan hitzaldiak eskainiko dituzte, gazteak desgaitasun baten inguruan dauden egorei buruz hausnartzeko. Kaminuz elkarteak zenbait proiektu aurrera eraman ditu. Ruben Zuluetak eta Jose Ignacio Fernandezek Antonio Gonzalezekin batera osatzen dute. Lehenengo 2 gaixotasun arraro bat dute, muskulodistrofia. Garatutako proiektuen artean, Doneiakue bide frantzez egin zuten eta Los Monegros basoamortua zeharkatu zuten. 2022an ekintza aitzindaria egin zuten. Doneiakue bide mozarabiarra gurpil aulki elektrikoan egiten lehenak izan ziren munduan. Oraingoan Euskal Herriko itzulia izango da euren hurrengo erronka.
konkurso eta lehiaketaren kontzeptu hori oso lehiakorra naiz, baina lehiaketetan enago sekula. Antzerkiaren munduan eta irudien munduan iruditzen naiz ez, di mundu horietan. Txikitatik enkiet joera, kantatzeko, argazkizuna hitza ikasi nun Bilbon, eta oraindik musika neukan oso baztertua. Uholdeak bai kontatzen nola pixkat narratiba bat, hasten dena pixkat kaosetik, pixkat nola bizi zuten, ez, haiek uholde horiek. Hori kanporatzeko hasi nintzen poesia idazten. Lehendabiziko gauza izan zen poesia idaztea, gero ipuinak. Eta urtzaroan umea zenean bere bizilagunak konfiantza dexentezun pertsona batek eraso egin zion, sexu abusu bat egin zion. Eta orduan liburu osoan zehar kontatzen da umetan lidek bizitako horrek edo jasanarazi zioten horrek ze eragin sortzen dion. Bagoaz, barrura. Beraz, tira ez, eberdiko 12:30 pasata direla, gaurkoan Bilboko Arte Ederren museoari iritziko diogu, eta hortaz hitz egiteko gaur gurekin dugu Guillermo Zuaznabar, beraz ondo etorri Guillermo gurera. Eskerrik asko. Tira ez, azken denboranetan obretan murgilduak zarete, Bilboko museoan, nola doaz? Lanak ondo doaz, egutegiaren arabera, betetzen ari dira epeak eta bere martxan. Esan dezakegu, obren hasiera izan daitekeela oso fase luze baten bukaera. Nik uste dut oztopo handienak gainditu direla. Prozesua hasi izan dela 6 urte lehiaketaren antolaketarekin, eta orduz geroztik hainbat eta hainbat faseak bete izan behar dira, eta obra lanean edo lanak hiritarrak ikusten dutenean hori guretzako esan dezakegu modu batean ere prozesu luze horren bukaeran gaudela. Beraz, albiste hona bada, ez da, denboretan sartua izatea kontu ibilbide hau, eta zerekin aurkituko gara, behin prozesu hau amaituta? Nik uste dut, hiritarrok topatuko dugula museo guztiz berri bat. Museoa 1 urte baino gehiago ditu, ibilbide luzea egin du azken mendean, eta izan ditu aldaketa desberdinak, eraikuntza zaharra diogun hori 45ean egin zen, gerra ostean. Gero beste handiketa bat egon zen, 70. hamarkadan, eta museo berri honek, edo Foster eta Uriarte, Luis Mari Uriarteren proiektu berriak, bi eraikuntzak lotu egiten ditu, beti egon bien eraikuntza, aurreko eraikin horien artean ez zegoen alako erlazio on bat, hori konpontzen saiatu zen museoa egungo zuzendariarekin, Miguel Zugazarekin 2000 urtean, 2001 urtean, hobetu ziren museoaren instalazioak, eta eraikin berriak edo proiektu handitze berri hau nik uste dut guztiz aldatuko duela musea onerako. Eta harreman hori ez da lehen gotikotik berrira, ez? Zergatik da importantea bintzatez horrari bat mantentzea? Museoaren bereizgarritasun bat, eta nik esango nuke Euskal Herrian ez dira hainbeste erakunde
100 urtetik gora mantentu izan direnak, eta askoz ere gutxiago kulturaren alorrean. Eta orduan, museoak badauka halako tradizio handia, eta tradizio handi horren bereizgarritasun bat izan da ere gaur eguneratzeko ahalmen hori. Hasieratik museoa izan da eguneratzeko grina horrekin jaio zen erakunde bat, eta hori da bere bereizgarritasun bat. Eta horre, aipatu diazu ez da Norman Fosterren bulegoak hartu duen azkenan ez, proiektua egiteko, borondatea, eta alaxe egokituta. Eta zergaitik ez, zergaitik eurek? Ez da borondatea, egon da lehiaketa bat, Foster eta Luis Mari Uriarte Laudioko arkitektoren arteko proiektu izan zen, eta proiektu horre baditu alde ez gure edo nere edo zuzendaritzaren ikuspuntutik alde honak, baizik eta epai mai baten iritzitara. Zeintzu diran nire ustetan, edo ez epaimaiaren ustetan edo ikus ditzakegun proiektu horren birtuteak. Nik 3 markatuko nituzke. Bat, ez ditu aurreko eraikinak ikutzen. Gainetik pasatzen da, eta orduan aurreko eraikinentan kalte oso ez dago kalterik, berdin mantenduko dira. Bi, ez du parkea ia ere ikutzen ere, ez du ez da arbola bat ere mugitu behar. Beraz, parkearen edo natura edo ondarearen kontrakorik ez dago. Eta azkenik, berreskuratzen du Arriaga plaza atzekaldean zegoen gune hori topagune bezala. Eta orduan hori estaltzerakoan edo atari handi bat osatzerakoan hainbat eta, nik uste dut beste espazio bat definitu, konfiguratzen duela, nik uste dut museoaren onerako eta herritarren onerako. Ez zen ere, Arriaga plaza bera ez, modu horretan kokatzea eta baita ere inguruko parkeak aukera asko ematen dizkio museoari berari ere. Hori da, eta lehian agertzen ziren, edo lehian parte hartu zuten beste proiektuak, epaimaiaren iritzetara ez zuten bereizgarri elementu horiek hain ongi errespetatzen. Ez eta hor gako batzuk bota dituzue zer den ikusiko duguna ez, behin obren kontu guzti hau bukatuta, baina hasieran ez, lehia hori abiatzerako orduan ez, zeintzuk ziren arrazoirik eta potoloenak ez, ez dakite txiki geratzen zen museoa edo agian ez, berritzeko asmoan bertan? Denetatik, baina noski bazegoen leku falta nabarmena. Alde batetik, langileen lantokiak ez zeuden oso egoeran onenetan. Langileak egon dira urteak eta urte museoaren sotoan lan egiten. Hori jendeak igual ez daki eta barruko gauza bada, baina lantokien baldintzak asko hobetuko dira eta hobetu behar ziren. Eta bestalde, edozein museoa beraien bereizgarritasuna da beti handitu egiten direla. Museoak beti bildumak handitu egiten dira eta normala da, ia esan dezagu kasi museoaren etorkizuna handitzearena izaten dela. Eta horretarako, museoak leku falta zuen, obrak modu hobeagoan erakusteko, eta bestalde, ere, eta nik uste dut hori ez dela beste arrazoi makala, museoa Bilbon gertatu izan diren hirigintzan arloan gauzen aldetik kanpo zegoen. Eta nik uste dut handitze honek jarriko duela
museoa, adibidez, Euskadi plazan gertatu izan diren edo beste eraikinekin jarriko dela solasean. Eta kanpo geratze hori ez, zergaitik gertatu da edo ez, agian beste barik epeen kontu bat izan ziteken? Bai, epeen kontua, hau da, Bilbon, azkeneko 25 urteetan, eman duen aldaketa horrek museoa bere bidea egin du eta orain dela 6-7 urte konturatu edo jarri zen mahai gainean ere behar zuela eguneratze behar hori. Bestaldetik ere ez, arkitekto batzuek, edo herritarrak beti dira proiektu guztien kontra, eta alde daudenak horresaterako Iñaki Uriartek zelatzen zuen ez, izaera bera ez dela mantentzen, ala ere asmoa guztiz kontrakoa bada, eta alaxe azaldu duzu ez, nola ari da gizarteratzen ez, proiektu hau? Guk beti musealdetik eta zuzendaritzatik, Miguel Zugazak gure zuzendaria, beti horretan oso gardena izan da, beti azaldu izan du zein izan den museoaren egoera eta zeintzuk izan dira aurrera eman diren pausoak. Eta halako lanetan beti gertatzen da, agertzen da oposizio bat. Hor, aztertu aldezakegu zergatik agertzen den oposizioari. Arkitekturak badauka artearekiko desberdintasun bat. Artea bada lan geldikorra, beti behar du berdina izan. Baina arkitekturak, etxeak, hiriak beti daude mugitzen, garatzen. Eta museoa garatu egingo da, aldatu egingo da. Eta ulertzen dut hor nostalgiaren alde jarrerak egotea edo norberak museoaren irudi oso geldia edo geldoa izatea, baino hori nik esango nuke arkitektura disiplinaren kontrako begirada dela, edo ulertzen dugula arkitektura geldi egon behar duela, eta arkitekturaren bereizgarritasuna da beharrei erantzun ematea, eta behar bat zegoen. Orduan, zer gertatzen da, handitu egiten dela kasu honetan arkitektura, eta noski gauza batzuk aldatu egingo dira. Okerrerako ez dugu uste, noski egiten dugula onerako. Alde horretatik, hiritarrak nik uste dut lasai egon behar dutela, zeren azken finean ondarearen edo ondarearen egoeraren aztertzen duten instituzioak, hiru instituzioak, udala, aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak, horiek dira ondarea bermatu edo babestu behar dutenak proiektuaren onespena izan dute eta horren gainean egon dira lehendabizuko egunetik. Bai, ez da aipatu zu aldaketara egokitzeko beharra ez, eta noski ez guztia mugitzen doan horretan digitalizazioak ere hor badu beste tokitxo bat. Horre, proiektuari dagokionean, transformazio digitalaz gabiltzanean zertaz ari gara hitz egiten? Benetan, eta estudioan ikusi aldezakegu nola digitalizazioak aldatu duen gure errealitatearen kontzepzio bera. Eta alde horretan museoak ere guztiz aldatu dira. Orain museoa badaukagu museo analogiko bat, fisiko bat, hori bilduma dena, baino bilduma hori aurkeztu ahal dezakegu bai museoaren hormetan, baina baita ere, nola dira, sare sozialetan eta webgunean gehien bat. Horretarako, eta ahalegina handia ari da egiten Arte Ederretako museoak saiatzen eta lanean dago eta ia modu paraleloan irekiko da Arte Ederreko o Arte Eder izeneko plataforma. Zer izango da plataforma hori? Plataforma hori eskainiko dio bisitariari edo interes duen pertsonei guk
gordetzen ditugun lanen inguruko ahalik eta informazio handiena. Horretarako hori proiektu izugarri handia da, ia proiektu enziklopediko handi bat da, bildumari begira egongo dana, baino alegina da guk museoa barnean erabiltzen dugun edo daukagun informazio guzti hori erabiltzaileei eskaintzea. Bai, ez da, gainera horre esaterako pandemia garaien eta barrez, justu arteari dagokionez, bide berriak ireki ziren jendeak, esagutu zitzan museoen barruan, zer zegoen eta horiek hobeto ulertzeko bazeuden ere digitalki entoratutako ibilbideak eta guztiz horrelako kontuak, atzera begira, halako digitalizazioan aurrera pausoek zer suposatzen diote arteari berari? Hor nik, eta orain nik oso modu pertsonalean esango dut, hor badaude nik badauka hor bere gakoa. Alde batetik artea izango da, eta nik uste dut digitalizazioa aurrera egiten duen heinean informazio asko lortu aldezakegu. Hori nabarmen da. Gaur egun ezin dugu, ez da lan egin ere plataforma digital gabe horiek ezin dugu aurrera egin. Baina bestaldetik, nire ustetan, esperientzi analogikoak izugarrizko indar hartuko du. Eta horre badauka halako bi aldeko aurpegi bat. Alde batetik digitalizazioa ugaldu egingo du informazioa eta mundu guztiari iritsiko zaio, ados, baina horrek zer egingo du esperientzi analogikoari balio handioa emango zaiola. Orduan, hor sistema horren barruan gaude, sistema horri aurre eta erantzuna eman behar zaio, eta horretan gaude lanean, baina oso garbi jakinda gauza bat museoa izango dela, eta beste gauza bat izango dela museoak garatuko duen plataforma digital hori, eta hori izango dela irekia eta edonon konsulta aldaitekena. Bai, ez azkenean bi bide, baina elkarlotzen direnak ibilbide horretan, eta guztiek bere aukera dute, ala ere, zuk esan duzu ikusteko dago, bi formatu horiek ez noiz agian momentu ezberdinetan egin aldute gora. Ideia da biak batera, edo neurri handi batean, plataforma digitalak eta halako data volumenak programatu behar direnean, edo horrek zailtasuna handiak ditu, ez da gauza makala, suposatzen du poliki egiten ari lanean gaudela, baina museo berriarekin batera, plataforma hori, webgune berria, irudi berri hori plazaratuko dela. Bai ez, eta tira, museo berria, baina ere aipatu izan duzu ez, bilakaera izan duela Bilboko Arte Ederren Museoak, ez, azken urte guztietan zehar, eta hor, emaitzak onak izan dira, ez, bisitarien kopuruak gora egin izan du beti, zelako balorazio egin daiteke ez, museoaz atzera begira, baina agian ez, begira da orokorragotik hartuta ez, jendeak, bisitak gora doaz, eta hori pozgarria da. Bai, noski, bisitak gaur, orain dela 30, orain dela 50 urte, baino begirada eginez jendeak artearekiko gehiago gerturatzen da. Ez guri gustatuko litzaiguke moduan, edo gizartearentzako ona izango zen horren besteko moduan, baino bisitaria bai ireki egin dela. Nik aipatuko nuke museoaren egoera 82an hiru instituzioak patronatoan sartu zirenean, hor museoak jasan zuela aldaketa handi bat. Eta hori ireki zuela museoa gizartera edo herritarroi. Eta hori aurrera egiten doa eta
ahalmen handiena ere, museoan lan egiten dugunentzat, da jendeak ikus dezala hori eguneroko aktibitate bat izan zitekeena. Ez gauza bat, ez bakarrik ospakizunetan edo noizbenka joaten garena, baizik eta gure eguneroko egunean museoak paper bat har dezala eta jendeak horrela ikusi behar du. Ez dezala, nik goratzen dut, museo horretara jo nintzen lehen aldia 17 urtekin, eta zelako bildurra eman zidan museo horretan sartzea. Bildurra, impresioa, benetan bazirelako erakundeak edo instituzio bat gure eguneroko bizitzatik eta moduengatik oso urrutia zena, eta modu batean elitista ikusten genuena, eta hor agertzen ziren bildurrak. Eta azkeneko, 30 urte hauetan, museoan uste dut, garbi da, irekia dagoela, bisitari asko izan ditugu, eta bisitari gehiago etorriko dira, noski. Bai ez, eta hainbat indargune aipatu dituzu museoaz, baina obrak ere ez, hor dira, eta azkenan jendea asko eta asko mugitzen da, obren arabera ez, museo batera, bestera. Hor zer azpimarratuko zenuke Arte Ederren Bilboko museoaz, ez da, obrei dagokienean zer da bilatzen dena? Museoa oso bitxia da, estatu mailan oso museo gutxi dago halako bildumarekin. Lehendabiziko lanak edo obrak izango dira Kristo aurretik 2. mendetik gaur arte. Eta orduan, horiek guztia daude bata bestearen ondoan eta kate ia infinito batean. Hori bereizgarritasun bada. Badaukagu arte aintzinako artea edo arte zaharra edo akademikoa eta arte garaikidea. Eta horiek bizitzen edo elkar bizi dira museo batean. Hori ez da, nik esango nuke beste estatuko museoan gertatzen. Alde horretatik, Bilboko Arte Ederren Museoa Euskal Herrian nik uste dut erakunde bezala hartzen dugula arte munduan bizi edo lan egiten dugunok. Badaukalako marka berezia. Bestalde, ere bi gauza gertatzen dira. Nik uste dut, ala da, euskal artearen gordailua da, bilduma honena da, eta nik hor finkatu nuke bere elementu garrantzitsuenak izango dira 19. Mendeko modernitatea agertzen denean Euskal Herrian, eta gerra aurreko lan horien nik uste dut hor badaukala halako gorputz garrantzitsua, eta gero arte garaikidea. Benetan arte garaikide aldetik ere nik uste dut oso esenplu garbiak ditugula, eta hor ditugu nola ez, bildutak leku batean, Oteiza, Txillida, eta euskal artearen eskola guzti hori, eta hor biltzen dira museo honetan. Bai, eta oso garrantzitsua da gainera ez, baina Bilbon kokatua eta halako obrak ere izatea. Noski baietz, hori da horrek egin aldezakegu beste ariketa bat. Pentsa dezagun museo hori ez dagoela Bilbon, nola izango zen Bilbo. Edo kendu dezagun pertsonai horiek Bilboko kultura alorreko paisaiatik. Kendu dezagun Txillida, kendu dezagun Oteiza, kendu dezagun Zuloaga. Bilbo eta gure gizartea desberdina izango zen. Beraz, bai ala bai ez, beharrezko obra ditugu horiek bertan ikusteko, eta obrez gabiltzala azken aldian, agian hau galdera pertsonalagoa izan daiteke ez, baina, tira, zein obra edo nabarmenduko zenuke, bertatik agian igual mugitzen diren obra horietara begira? Nik, edo,
ez dakit hainbeste, nik baditu nire filiak eta nire fobiak, eta ez dut uste hau dela lekua hori azaltzeko. Baina bai, eta ni horretan ari naiz lanean gehien bat museoan, azpimarratu nahiko nuke museoa urteetan izan dela Bilboko arkitekturan edo Bilbon egingo zen arkitekturaren erakusleioa. Hau da, Guggenheinen lehiaketa edo metroaren lehiaketa edo artea eta arkitektura aldeko erlazio eta erakusketak Bilboko museoan egin ziren eta egin dira. Eta hor, izan du alako 80. hamarkadatik ia gaur arte, beti izan da museoa bai arkitekturari begira. Nik hor azpimarratuko nituzke niretzako oso garrantzitsuak izan ziren bi erakusketa. Bata izan zen Smith Ibarra arkitektuaren erakusketa bat Maite Palizak antolatuta. Benetan hori Bilboko museoan ikusita niretzako edo nire hezkuntzan halako inpaktu handia izan zuen. Eta bigarrena Adolf Loos. Adolf Loos arkitekto austriarra, Bienatarra, historikoki oso garrantzitsua dena, baina nik uste dut estatu mailan egin zen erakusketa bakarra egin zala. Eta bi erakusketa horiek benetan eraman ninduten nire hezkuntzan leku batzutara non nik ez nuen uste iritsiko nintzenik. Eta orduan alde hori bai arkitekturarekiko eta hiriarekiko begirada museoak erakusketen bitartez eman duen begirada hori nik uste dut oso garrantzitsua dela eta mesedegarria eta berreskuratzeko gogoarekin gaudela. Ze ondo eta tira denboratik bukatze aldera, lehenago ere aipatu diazu ez, nola museoa doan ikusteko aukera ere baden, hori interesgarria da, ahalik eta publiko zabalenera iristeko, ez dakit, aipatu dugu ere bisitak ez gora egin izan dutela, nolako bisitaria izan hori da, museoa bisitatzen duena, eta horretaz aparte norengana heltzea oraindik falta zaizu ez, edo zein da ze eremu da falta dena hurbiltzeko? Esango nuke guztietara, hau da, ez dago alako, nik uste dut ez dagoela gizarteko estraturik guk iristen ez garenenan. Baina, pentsa, museoa izan behar da, leheno esan dudan bezala, egunero gertatu daiteken bisita bat. Edo hasialdi improvisatu bat. Orain, eta hori ez dugu aipatu, Uriarte eta Fosterren proiektua badauka beste bereizgarritasun bat. Lanak aurrera egiten duten bitartean, museoa irekita dago, ez dago itxita. Orduan hori garrantzitsua da ikusentzuleak jakin behar dute, naiz eta museoa lanetan dago eta aldaketa guzti hori gertatu izan, museoa lanak egiten ari diren bitartean irekita dagoela. Eta orduan joan daitezke egunero museoa ikustera. Orain zer dago ikusteke museoan? Gure bilduma. Eta bilduma hori astero aldatu egiten dugu areto bat. Erakusketa horren edo ziklo honen izenburua da BBKT-ak. Eta hor ikus aldezakete, ia astero juten badira, astero ikusiko dute areto berri bat, non topatzen dira bi artistak, bai estilotik, bai garaitik, elkar ikusi ez dutenak, baino gonbidatzen zaie bisitariei
beraien erlazioak bilatzen. Horrek bertan lan egiten dugun hori eman digu bildumaren beste begirada bat edo beste idei bat. Eta etor daitezela museoa irekita dago, ez dugu ixten. Beraz, Zorratxe azken mezua ez, egia da batzutan ematen duela obrak egote harren itxita dagoela, baina ez, Bilboko Arte Ederren Museoa irekita dago eta bisitatu beharra dago, gainera esan duzunez ez da beti ikusgarri dagoena, ez da estankoa, beraz, bertatik paseotxo bat ematen dabilena ere ez, sar daiteke bisitatzera. Eta orduan, Guillermo, mila esker gaur gurean izatearren, adi jarraituko ditugu ez, aipatu dituzun guztiak eta, bueno ez, etorriko direnak. Zirni zinitin, mitili? Niski. Bi mitili di. Mitili? Osoa Infinity daukazunean antzeman egiten da. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu zuntzamaz wifi sairekin telebista eta gigakopuru mugagabe duten bi muikor linea 59 € truke. Azken prezioa. Kontratatu 17 berrogeian dendetan edo euskaltel.eusen. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree. 7 urteko neska bat da. Baldarra. Gizonezkoa, zaharren, eiztari zaharra. Nekatuen lapurra deituko dio. Ez aidazu nola lapurtu didazun. Askatu, eta utzi dazu azaltzen. Hori bai tanto hori. Pertsonaiak, hurbildu eta ezagutu pertsonaiarik harrigarrienak. Mota guztietako pertsonaiak, jaun Andreak. Benetakoak, hiri honetan harrapaturikoak. Utxira zupakea! Irati ikusteko 8 arrazoi. Lehenengoa, euskara. Euskaraz eginiko film bat da eta berriro ere eukiko dugu aukerie pantaila handi baten euskaraz ikusteko pelikula bat. Oneri gehitu bideako bebai, Gorka Lazkano kristolako lana indeuela ze 8. mendeko euskera bat bersortu deu filologo batzuen laguntzaz. Eta tranquil, ez badozun ulertzen ez da ezer pasetan, ze aspiratizek bideko zuen. Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sinesten elemele paganoak. Bigarrena. Paisaiek. Pelikulan agertzen den mendizeko basuloak errekie benetan kristonabi estondai spoilerrik egin. Baina gainera bateratuz zelango planoak egiten zen, zelan sartzen den eguzkize plano askotan, zaitasun plano pillo bat dekoz. Ez dakit baina niretzat ikaragarri zela. Hirugarrena, mitologia. Euskal mitologia sartzen duen pelikula epiko bat da. Bertan euskal mitologian hain garrantzitsu edan Maria gertuko daku, Lamiak, Sugar, ez dut pertsonai geizaurik ezango, spoilerrik ezaitzeko, baina benetan sorpresa ikaragarri zerungo dozue. Lau, sardina bakalau. Musika. Soinu banda elementu garrantzitsu eta basikoa izaten da pelikuletan. Eta pelikula honetan Aranzaz eta Maite benetan belortu dabe barru-barrura arte ekartzi eta 8. mende horretara bebai bidaiatzie musikan bitartez. 5. aktoren lana. Egize da aktore guztezen lanak ikaragarriz egizen direla, ez dekot beste zer esateko. Baina nire ustetan Irati pertsona ize eitzen Edurne Azkaraten lana izen da txapo. Ziren izena eta ez noiz berriz aipa. 6. jantziak. Nerea Torrijosek dau atalau eta benetan ikaragarri egin dau. Zerotik hasi izan bera jantziz egeitzen eta niretzako esagierra dau, honena zelan ez Irati dala. Protagonistia dalako, ez dalako, pero ez dakigu, baina bebai aipatzekoa da Marin, Marin gurean botoko Marin, traje. Telita. 7. Historioa. Simple da, ikaragarri da, politze da, eta gustetan bate zelan erakusten duen historia simple bat ikaragarri zeizen aldala.
Zeraitzik, nazten duzuzelako kristolako paisaiekaz, kristolako aktoriekaz, kristolako jantzizekaz, eta dana batera epikoa eitzen dugu historize. Eta 8. azkena eta niretzako garrantzitsuenetarikoa, aria. Euskal mitologizen animali esanguratzu bat da, da benetan dinotzuet pelikula osoan zier besarkadatzu bet nahi dutzaten mo. Ganera edurne azkarategaz kolpez-kolpekoak egin duen elkarrizketan, esan duzkun edurnek, ahari hau Luis deitzen zala. Ai, Luis. Nik bier badazteko eta haririk, baina txakurtxoa dartxokaz bai. Eta honek izan dinen nire 8 arrazoiek irati ikusteko. Nik 8 baina ez dut aipatu baina segurazki 11 arrazoi egongo dire irati ikusteko. Pantalla handian euskarazko film epiko bat dekogula aprobetsatuz, junzeiz ikusten, merezi du da. Agur, Singapur! Gisa ezin dugu beste aldera begiratzen jarraitu. Egiturazko aldaketak behar ditugu emakumeok lidergo posizioetara heltzeko ditugun zailtasunekin amaitzeko. Erabakiak hartzen diren lekuetan emakume gehiago behar ditu. Eta berdintasunez iristeko aukera izan behar dugu. Horretarako gure ahalmen guztia berdintasunean garatzeko aukera emango digun gizarte bat eraiki behar dugu. Emakumeak gora egiteko aurkitzen dituzten oztopoak gainditu behar ditugula aldarrikatzen du kanpaina honek. Baina honekin batera baita ere pedagogia pixka bat ere egin nahi izan dugu. Nolabait ez genuen geratu nahi lelo batean bakarrik. Horregatik, kanpaina honi gehitu zaio webgune berezi bat emakumeakgora.eus. Eta honetan saiatu gara azaltzen. Nolabait, zeintzuk diren emakumeek lidergo eta erabaki postuetara heltzeko dituzten zailtasunetako batzuk. Orain arte Katalingunek egiten zuen lana zen Nafarro osoan sentsibilizazioa, herriz herri, udaletxeekin, kultur eragileekin, kulturretxeekin, eskolekin lan bat egiten zuen eta hori dena bertan bera geratu da. Orain argi dugu hau izan dela zuek egin duen maniobra bat, Katalingorrik orain arte egin duen lana berenganatzeko. Ez dugu beste zentzurik hartzen, ez dugu lertzen zergatik ez duen hitz egin nahi, kolektiboarekin, ez dugu lertzen zergatik ez duten hitz egin nahi Katalinguneko profesionalek